Egunon, gaurkoan hitz egingo dizuet zuek dakizuen moduan eta irakasle eta monitoreak zareten heinean, gorputz hezkuntza eta eskola kiroleko monitoreak zareten heinean, gure jarduera horretan gertatu daitezkeen umeen arteko gatazken inguruan. Hau da, zein izango da irakasle eta monitoreen rola edo funtzioa halako egoerak ematen direnean. Jakin badakigu ikasleen arteko gatazka bat sortzen denean, lehenengo protagonistak ikasleak beraiek direla. Hala ere, irakaslearen lana ezinbestekoa da horlako gatazka kudeatzerako orduan, bai konpontzen, arintzen edota ulertzen laguntzeko ze ari den gertatzen momentu hauetan. Eta gainera, horrelako egoerak hezteko tresna gisa erabili daitezkeela jakin beharko genuke. Zuetako askok dagoeneko badakizuen moduan gizartean ere gatazkak ematen dira eta gure kiroletan gure aurrekin ere gatazka horiek gizartearen islada izan daitezke. Beraz, gatazkaren aurrean, ze funtzio daukazue zuek, ze papera daukazue, hau da, ze betaurrekoak jantzi beharko zenituzketela uste duzue, gatazka horiek modu aberats batean erabili ahal izateko eta arrakastatsuak izateko. Bueno, lehenengo eta behin ikusiko duguna da zuek nola sentitzen duzuen, hau nola bizitzen duzuen, eskatuko dizuet minutu batean zehar pentsatzea benetan zen nolako gatazkak eman zaizkizuen, zuen lan edo funtzio horretan, aurrekin lan egiterako orduan kirol munduan, eta mesedez paper batean ere hori apuntatu. Bai? Aurrera. Bitartean, hemen ondoko zerrenda honetan ikusi dezakezuenez, aurkeztuko dizkizuet gatazka baten aurrean eman daitezken momentu ezberdinak, hau da, 8 momentu ezberdin. Bai, alde batetik, gatazkaren konpontze prozesu osoan zehar ematen diren egoerak, klima emozional bat egoki bat sortzeko momentua, gatazkaren aurkezpenaren momentua, irtenbideak bilatzeko momentua, akordio batera iristeko momentua, akordio hori praktikara eraman behar den edo ez, edo eraman den edo ez konprobatzeko momentua, emaitzen ebaluaketaren momentua, eta nola ez, azkenik, taldeari komunikatzeko momentua. Hau da, zer gertatu izan den gatazkaren prozesu osoan zehar, taldeari komunikatzeko momentua iritsiko zaigu. Beraz, lehenengo puntu horrekin hasteko, gustatuko litzaidake aipatzea, bai, gatazkaren konpontze prozesu horretan lehenengo eta behin, inplikatutako pertsonak zeintzuk diren ondo identifikatu behar dugula, zeintzuk diren gatazka horren, egoera horren arduradunak. Ondoren, garrantzitsua da pertsonen arteko prozesuen eta arazoen arteko bereizketa bat egitea, eta nola ez, aldi berean, beharrezkoa da ere guk irakasle bezala edo monitore bezala komunikazioan eman daitezken dinamika suntsitzaileak ebastea edo horiek alde batera uztea. Hala nola? Salaketak, akusazioak, hitzezko erasoak, orokortzeak, horiek ekiditu beharko genituzke edo gutxienez horiek kontrolatzen ikasi beharko genuke. Prozesu osoan zehar beraz, zuen lana, zuen rola ere da, pazientzia handia izatea, empatia, errespetua, humiltasunez jokatzea eta inpartzialidadea aurkeztea, bai, gatazkan inplikatuta dauden pertsona horien artean. Hori bai, beti utzi beharko genuke aurren adierazpena modu libre eta aske batean egin ahal izatea. Hurrengo puntu batean, hurrengo egoera bat emango zaiguna da klima emozional egoki baten sortzea. Prozesu horretan guk ere badaukagu lan handia. Atal honetan, umeen emozioen adierazpen positiboa sustatu beharko genuke. Nola egingo genuke? Bueno, horretan ere trebatu beharko gara. Alde batetik guk ere horretan ikasi beharko genuke, jakiteko ere umeek nola jokatu beharko lukete eta umeen ezaugarriak ere ezagutu. Garrantzitsua da, inplikatuen arteko botereen berrorekatze hori ere bermatzea. Prozesu osoan zehar, ez dadila haur bat bestearen gainean jarri. Hurrengo puntu batean, gatazkaren aurkezpena dator. Bai, bakoitzak bere ikuspuntua adierazteko eskubidea izan beharko du, eta denboratik ere, denbora antzeko izan beharko luke. Bideo honetan, protagonistek hitza txandakatu beharko dute, eta guk, monitore edo irakasleok egin beharko dugu txandakatze hori erregulatu. Bai, irakasleak orduan,
zuen rolean barruan edo monitoreak ezin dezu epaitu gertatzen ari den hori. Hau da, guk inpartzialtasunaren rola hartuko dugu etengabe. Hor mantenduko gara, entzungo dugu, baina epaiketarik gabe. Hurrengo puntu baten irtenbideak bilatzeko momentua iritsiko zaigu. Nola? Zer egin? Bueno, egia da proposamenak laburbildu behar ditugula. Bai? Eta sailkatzen ikasi beharko degula, hau da, bai ikasle batek zein besteak proposatu duena, zein guk proposatu dezakegun hori, laburbildu, sailkatu eta lehentasuna jarri beharko genituzke. Beti ere, modu berean, epaiketarik egin gabe. Ondoren zein da gure urratsa? Akordio batera iristea. Bai, momentu horretan, lortu beharko genuke proposatutako eta laburbildutako proposamen horiek bermatzea beharrak asetzen dituzten edo ez. Hau da, gure aurren beharrak asetzen dituzte, pozik aldaude adostutako horrekin, konponbide honekin bat datoz edo ez datoz. Hori ere aztertu beharko genuke. Eta inoiz ere ezin ditugu behartu. Bai, gauza bat edo bestea egitera, gauza bat edo bestea esatera. Denok pozik eta ados egon beharko ginateke hartutako proposamen horiekin. Akordioa praktikara eramaterako orduan ere, hor adi egon beharko dugu esan egin duguna egiten den edo ez. Bai, orduan puntu hori eta hurrengoa bat datoz, hau da, emaitzen ebaluazioa, akordioa praktikara eraman baldin bada, bete alda edo ez da bete. Horretarako ebaluazio irizpide ezberdinak erabilitzazkegu, tresna bat sortu, behak eta adierazle batzuk sortu, bai? Eta adi egon egun horietan zehar, benetan hori gertatzen ari den, edo ez bestela arrakastarik ez badu izan, berriro hartu beharko dugu egoera, eta berriro beste modu batean kudeatu. Eta azkenik, nola ez, taldeari komunikatu. Talde osoa da honen parte. Gatazka bat egonda, taldeak badaki zerbait gertatu dela, hortaz, beharrezkoa daukagu nolabait, haiei komunikatu, beti ere, arduradunen, gatazkaren arduradunen, pribatutasun hori mantenduz eta bermatuz, beti. Parte hartzaileen esfortzua ere goraipatu eta beraiek izandako esfortzurako eta konponbiderako gaitasun hori ere goraipatu. Umeentzako ere askotan egoera berriak dira, guretzako egoerak berriak diren bezala. Horregatik eskertuko nizueke hemendik aurrera. Holako gatazka gertatzen direnean adi egon eta saiatu zaitezte horiek apuntatzen. Agian momentuan ez dakizue nola kudeatu, baina horrengo gunean bai. Atera itzazue zuen doaiak, badauzkazue empatia, badaukazue errespeturako eta pazientziarako doaia. Beraz, lehenengo eta behin ere aztertu ze doaiak dituzuen holako egoera emozionalak ematen direnean. Ze berez, ez da zerbait kudeatzen ikasi duguna, baina bai hemendik aurrera ikasi beharko genukena. Beraz, eskerrik asko zuen arretagatik, eta hurrengo gunean espero dut zuen ekarpenak ere hemen edukitzea eta konpartitu ahal izatea. Eskerrik asko.